Nire liburu gomendioa, Moio izaneko liburu hau da. Katxali Miner idazleak idatzitakoa da eta Elkar argitaletxeak argitaratu zuen. Kasu honetan, Moio Aimar Elosegiren ez izena zen, duela 10 urte bere buruaz beste egindako pertsona transa, eta Katxali Minerrek bere memoria egite aldera testigantza batzuk bildu zituen bere inguruko pertsona batzuen artean. Kasu honetan, testigantza hauek bere hausnarketa askorekin uztartzen dira liburuan zehar, eta bueno, bere memoria egiteaz gain gogoeta bat plazaratzen du kasu honetan. Niretzako gizarte hobe baten alde eta bizitza bizigarrien alde oso beharrezkoa dena. Niri oso baliagarria egin zait irakurketa hau, erresa ez den arren, eta horregatik guztioi gomendatu nahi dizuet Moio liburua.